zaleak Nafarroko bufoiaketara. Eta, bueno, jago de amaieran, denboraldi hontako amaieran, baina gurekin ditugu mitikoak diren Danel eta Maider! Atope! Kaixo, programa honetan egon gara hasiera zail, itxusitik. Egon gara programa honetan, sudur gorri saioa grabatzen. Ba, italiatik itxoiten kartela taula egon ginela. Egia da. Denbora gogorrak izan ziren. 6. programan lortu ginen kartoizko dekoraua, 7. erori egin zen. Eta erori egin zen baita ere, telebista, bueno, da... Zeure buru gainean. Zeure buru gainean erori zen dekoraua. Eta gaur etorri nahi zenean, ni telebista berria erortzen zait. Ai, ene. Baina, bueno. Ez ziren aldatzen. Zakit nola jarraitzen hau zuen deitzen. Lotorpeke soy. Ez, bueno, osea... Niri bai. Izango da... Niri bai. Ni badakitzagatik jarraitzen hau zuen deitzen. Bai, etorri gara, bueno... aktualitaterik kandenteena komentatzera beti bezala. Beti bezala, huara espertoak honetan. Eta ongi zaudete, plane prest eta ready egiteko. Oso gaizki eskerrik asko. Oso ongi gaude. Oso momentu vital polit batean gaude eta zurekin partekatzea kriston polita. Ja, matxo maite, eske bizitza, badakizu zer behar dugun. Ez dut esan behar telebista. Droga? Erretiro espiritual bat. Venga. Ah, bueno. Baina nola joan gaiteke retiro espiritual bat izatera, itxas? Ez dakit, Himalaian ez dakit, Nepal, ez? Nepal, bueno, Nepal ja ez da retiro espiritual bat. Da masifikatua, ez? Ikusi duzuen, hori dagoen Himalaya. Ez naiz egon, ez naiz Turista egon. Dauz kadaber asko. Ah, bueno, super espirituala. Alma, lleno de harimak en pena eta... No, baina egia da, montañako motoki altuetan daude como gorpu... Bai, claro, ezin dituztelako jaso. Claro. Eta gainera, criogenización gratis. Ez da pasatzen el camión de los bultos. Hori bai. Bai, uste dituzte regatik, ez? Bai, movida bat. Bueno, ez, baina, osea, quiero decir, segurazki zure geratzen baldin bazaizu, movida asko egingo dituzte erreskate egiteko eta zure gorpua hartzeko eta reparazioa egiteko, baina, bai, hori gertatzen da, baina nik ez nintzen nahi hori, Himalayan, orain dago como supermodan, ez dakit, pertsona bat igotzea, como ia toperaino, eta gero zu azkenengo txampa, eta argazkieta ateratzeko eta daudek ilarak... Ah, pues obiena. Ilarak ailegatzeko... En plan, teleferiko bat, como ia goraino eta gero zukitezu. Ez dakit teleferiko bat, ez dakit nola egiten duten, baina bai, en plan, jendeak igoten du bakarrik azkenengo zatia, diru asko daukan jende bat, eta... Osa, egote dituzte goraino, tipo, una sillita, erregaren sillita... Los Simpson... Badago Simpson darren kapitulo bat, gai hau jorratzen duena. En plan, gauean lot zauden bitartean, hartzen zaitxula xerpa como gancho batekin eta igotzen zaitxu gora. Ez que ni pentsatu dut hori xerpak horrela sillita erreginaren aulki batean bezala, ez? Hori gotzen jende aberatsa, eta ja azkenenko 5 metroak, Himalaian egon naiz. Ja, ez dakit nola egiten duten zehazki, baina bai, osea, eta orain dago, jendez gainezka, eta... Hilda edo bizi. Bizirik ere! Vale. Kadaberretaz aparte, vale. Jendea nahi duela igo. Ez baina, ari nintzen, beste erretiro bati buruz. Beste espiritu bati buruz. Bai, santo. Ez dakit ikusi duzuen, baina badaude monja batzuk praktikak eskaintzen dituztenak, ezagutzeko, nola den, pues eso, jainkotik gertu egote. Jekin konpartitzea. Monjatasuna. Ne jainkoa. Monjatasun kurso bat. Nahi oso ikusi, igual... Igual interesatzen zaigu, TikToken eta, aritu dira zabaltzen mezua. Osa, badakite nora... Monagillo kurtsoa, dezakezu zu. Bueno, bai. Bueno, igual monje. Monje, baina ez monje esan nahi dut... Monje Shaolin. Fraile. Ez, monje... No binarioa. Ez monje de monje, baizik eta no binarioa. Monks! Guazen bidizua ikustera, hobeto, borka jama. Guazen ikustera, bideo eta gero itzen gotu. Somos la comunidad de
Ikaragarri interesgarria, gaurko bideoa. Gustatzen jat modu bat zen denean, sabemos estás a tope de planes. A tope, gainera, o sea, esaten du a tope, como en plan de a tope da orain, o sea, jendeak hitz egiten duen modua. Tope de dabuti. ¿Sabes? Dabuti, me piro, vampiro! Horixe da, dau emakume gaixo ez delantera 200 urtetan komentutik. Horixe da, Guateque montamos un guateque Y un komentu pisco bat. labis. un tentempié, un pisco labis. Nire mako hendekan esaten du pisco labis. Egingo du pisco labis bat etxea. Bai, nabaritzen da, esan prestatu dutela, ongi, iristeko publiko gaztearen gana, eta... Hori da. Ematen zait, izu, osea, hainbat gauza daude guztiak daude gaizki. Lehen da bizi, ez dute aipatzen remuneraziorik dagoen. Ez praktikak dira, Hombre, praktikak normalean. No, ez, praktikak dira, ez, praktikak ordaintzen dira, bai. Espiritua betetzen zaizu, barkatu, hor bai, ez, oker zaude. Vale. Zen, alde batetik, espiritualki, betetzen zaizu espiritua tarima. Soldata espirituala. Soldata espirituala. Gainera ematen zute, ohea, Bai. eta seguraski janaria, eta monjek ongi sukaldatzen dute, Hori da, normalean. hori da. Jate duzu bakarrik pastak. Madrilen badago bat sushi egiten dutena. Monja? Sushi egiten dutena. Oye, eta ikusi duzue Vitoria ondoan dagoen Bai. taberna hori. Ez, baina... Da, bai. Bai, da, horrelako eliza moduko bat, eta monjek hartu dute eta egin dute elizako taberna. Zerran, zu joan zaitezke, bueltatxo bat ematera herritik, eta gero, pote bat hartzera. Eta monjek ez erremitatzen dizute zure garagarra, zure ardoa. Ardo sakratua. Maravilla. Nirvana ematen zaitu Gata horrek. arrain platera bat eta gero, bi daude. Claro, milagro. Pintxo bat, bi. Horixe da. Bai. Eta duten nahi oso baso batur edo ardaua, botella berdinean da. Horixe da. Baina, hau hain... Oso ongi ateratzen zaie kutsa haiei, ez? Bai. Urarekin ardoa egin eta dena bikoiztu. Baina hori da garrafondo toda la vida. Asuntua da, hau oso simpatikoa izango zela, ez balitza izango hain superitxura predatorioa. Ja. En plan, dauko itxura guztia daramatzagu 30 urte monja berririk gabe eta egin behar dugu TikTok bat. En plan, azkenengo rekursua egin behar dugu. Eta oso biztosua da eta ziur publizitate mordo bat jasotzen ari dara, baina zein da honen... Porque, berez, entzun da kanpotik, en plan, bi Estefan, eta gero etorri esate oso, oye, gratis bada, en plan, por lo menos experiencia gisa. Hombre, Igual hasta frogatuko nuke, baina es que con eso cuenta. Performance bat egiteko... Nik frogatuko nuke. A ber, ez, baina, oie, non dago Leonen, ez nahi zinioz egon. Doaineko alojamentua. A ber, ez nahi... Baina igual da klausura. Ez da klausura. Ez, baina ez Ez da klausura. Ez da. Monja de exterior. Uste bai, ez? Esaten dute hor, zera Dona Jakueko bidean... Bai, egiten behar dut, hori da, egingo dutela ere zati bat, orduan, pentsa zaudela egiten Dona Jakue bidea. Alojamiento gratis, gainera emabiz dute janaria, eta esate duzu, praktikak ordaintzen dira ez, badaude enpresa batutan, ni los buenos días, Baina hori gaizki da, ordaindu beharko litezke, bai. Bueno, baina lehen gutxinez ematiz dute hori espirituarentzat. Bai, Onura asko eta pastak eta sushi eta... Bueno, eta gainera, osea, gaur egun jendeak kobratzen duela erretiro espiritual bat egiten duenean, kriston dirutza, osea, egin eman duzu erretiro espiritual bat, vamos, pagatu behar duzu 400 euro. Aurrekoan ez dakit ze tipak esan zidan, joan zela nora joan zen. Ez dakit nora Ibiza edo erretiro espiritual bat egitera. Ibiza oso toki espiritual bat da. Bai, pues, 400 edo euro pagatu zituztela, eta bai, dena super healthy, super yogi, super tal, super cual, pero hostia, 400 euro, Ibizan diru horrekin erosten alduzu... Gutxi. Bueno. Gutxi, Ibiza. 5 gramo. Gutxi bera bera. 5. Pero Ibizan dago super garestia, Ja, bueno, igual Ibizan izan da retiro espirituala ez dagoen gaizki, Ja, izan daiteke. Baina eske gauzak bihurtu dira aberatzen, osea... Eske berri hau irakurtzen hasi nahi izanean, espero nuen izatea, en plan, diruaren truke esperientzia bat. Porque hori mordo bat erueten da behin, eta da daukadan kristoneko mania bat, en plan de,
eskaintzen dizugu esperientzia hau. Eta esperientzia da simplemente izatea aste bat pobre. Bai, esan Manuel, izan zaitez pobre aste, justo esan Manuel hori. Esperientzia bat da, hau. En serio? Dau bat dela izatea etxea, nola esaten da, pertsona homeless bat, esperientzia inmersiva, aste batean, edo ez dakit Suezian edo Norvegia, eta ordaintzen, eta como la decadencia total. En serio? Pues llamar Manuel brometan. Bai, porque da esperientzia, eta a ber, zaude zainduta, eta horregatik da como gauza oso deskafeinatu bat, oso Disneylandia bat, como cosa. Cruz Roja, no? Joaten eta mateizu bokata bat. Ez, baina, pues jo que sé, ez dakit nola doia, baina, kristo mierda bat. Eta hau da, betikoa de, familiare hotel batera, baina da, etxola bat, arbola baten, eta dia 300 euro, no? Baina la experiencia, mis cojones. Ez dut nahi esperientzia. Edo familiaren monastegi batera, arroz txurixa jatera, y por la mañana nos pegan. Bueno, BDSM esperientzia bat. Ez, baina, esan nahi dut, eske ni justu negoen pentsatzen esaten brometan, no, izan zaitez pobre aste batetan. Eta esan duzu egia dela. Kapitalismoak broma superatzen du. Oso fuerte. Eta gero existitzen da baita ere, aurreko programa batean ere komentatu genuen esperientzia bat non Indiako kartzela batean preso baten moduan bizi zaitezke. Bueno, eske gero ikusiko dugu bebai beste gauza batzuk. Prezio batengatik. Zer ekarri duzu ba, honi buruz zerbait? Bueno, Dale, maide. Ez honi buruz edatuki, baina bai nire sekzioa gaur inspiratu monje espiritualki inspiratu naute. Eta garatez. Eta gainera da bai nik egarri inspirazioa, hori da. Tardun, egarri sekzio bat dela bostoki leku arraroak oporretan lo egiteko. Vale? Esperientziatik ekarri dezu. Bai, eta vamos, maravilloso, vale? Ordun, badago, hasiko naiz. Badago, Ice Hotel, Ice de hielo, izotza. Izotz hotela, vale? Izotz hotela, dagola... Hori izan behar da Suezian. Suecia. Hor jaio zan Björk. Vale, hori da, Björk en Jurkansky, vale? Tardun dago hor, eta kuriosoa da, karo, urtu egiten dela hotela, bai, es muy fuerte. Urtu egiten da, tardun egiten behar dute berriro. Bai, orduan da, urtero hotel diferentia. Bueno, hori izan dago osorik izotzez egina. Osorik, bai. Imaginazio da piso bat dela. Bai, ez, badauka kapilla eta dena, dauka kapilla, da, tipo hotela. Baina da, oea, izotzezkoa, dana da izotza, ez dakit, ez dakit nik bera, naiz oso berotxoa, gizu dagoela beti beroa. Eta adibidez, txortan egiteko udan, lo paso fatal. Orduan niretzat, izango litzateke el hotel perfecto. Bateko nire bikotekidearekin. Gero oe gabe gelditzen zara. Claro. En plan, oean dau como silueta bat, eta zaz como lurrian. Apurtu genuen oea! Hori da! Ez da? Urtu genuen oea. Orduan ja egiten den zu, pues, fardatu pixkat, ez? Edo como menopausia oso gogor bat baldin badakatzo. Kau, oie, pues, oeri gabe geratu nahi zaudean. Pues ez da nire tokia, Ez. Zez ni Bai, beti. Eta bai, ez ditu guztoko horrelako lekuak. Nire lagunek nire txiga deitzen dute el Palacio de las Nieves. Bira? Pues igual kobratzen alduzu. Urte hontan ez dugu ez da behin ere kalefazioa. Ez da behin ere, ostias! Eta oso arro gauden nire pixukidea eta biok, ze ni... Pobrea naiz eta arro nao, zezan dolu pertsonal bat, zeren eta ni oso berotxu benaz. Vale. Gorputzet, ez daukot hotza normalean, eta okitzen badut, pues sin más. Eta ni egon naz hemen abenduan, albornoz batekin ezer gabe azpixan, eta jazta. Hori da bizio, No, dutxa ondoren, urberuakin dutxa ondoren, bero nau, eta igual ordu bat pasatzen da, eta ja bi aldota ropa, baina, en general, me la pela. Ez naz pertsona hau dokola como oinak urdinak, odakitzu de repente hotz pixua. Niri bai, batzutan gertatzen zaite oinetan. Baina kuriosi bada, nire pixukidea ez dela holan. Orduan, sartu ginen, como, arrotasun borroka baten, non, no, ni ondo nago ez do bihar, kalefazio, no, ni besta, berdin jat, niri bai, ezta, eta ja heldu zan momentu bat, non, igual nagoen nire sofan idazten, eta telefonuan, eta nire bihatzek mina insustien, ez dut jarri dira kalefazio. Eta urte osoa pasatu dugu kalefazio jarri da. Ostras! A ver, ni egia da, pasatu nuela ere urte bat Edimburgo... Inmersioa, pues, pobre... A ver,
diru bastante aurreztu dugu. Bai, hombre, pila bat, pues, seguro, pila esango bat, duzue, bai. Ni diru aurrezteko, ez nuen jartzen, osea, urte batez ez nuen jarriko elefazioa Edimburgon, eta baina izan zen tortura, porque gainera, hemen normalean, lehioak eta badute double glaze, osea, Bai. No sé hori. Doble vidrio. Bi doble kapa. Vidrio bikoitza, bai. Bai. Bai, han ez. Eta gainera, zen bakarra, eta niretzen nengoen en plan ogean, eta ikusten nuen nire, noa esan dago. Zure arnasa? Bai. Bai. Pero, baina egiten, kalen egiten duen moduan horrela. Bai, hori nire etxean bai gertatzen da. Hostia, Bai, gertatzen da, doize. Gainera, ez da, gainera, irekitzen dituzte lehioak. Osea, tipo, guazen Hori ventilatzera... Baina, eski ventilatu behar duzu. Bai, Hombre, ja, baina igual ordu pare bat ez egun osoa. A ber, Ni joan izan dut eta dira betirekiak. badaude leiho batzuk, adibidez, Komuna, sukaldeko... sukaldea. Komuna oso txikia da. Orduan dutxatzen garenean, enpaina egiten da eta zapaia jo egiten da. Eta Eta etxeko kalefazioa dutxa, bakarra. Bai. Eta etxeko sukaldean dau leiho bat, non eskegitzen dugu hor poltsa bat zartzeko kristalesko zaborra. Orduan beti egon behar da, hola. Orduan beti dago estilo batiente. Leiho hori dau beti estilo batiente. Osea, superlogiko, superlogiko, zintzilikatzeko poltsa, egon barda lehioa erekia. Ez dintugu jarri ez gantzito bat edo kubo edo... Nik ez dut somatzen. A ber, badaude egun batzuk, en plan, abendu gorrian, en plan, neguan, esatuzula. Igual tontuan egiten ari nahi, igual behin edo birritan jartzea gati, baina por orgullo. Ja ez duz... Guau. Bai. Hostia, ni gaitzi basatuko nuke zure etxean, Bueno, ez etorri. Pues ez etorri. Oin uda da, etorri zeike. Claro, udan bai. Bai, modu libereki, bai. Udan jartu dute aire gokitua. Imagínate, kalefazioa. No, udan kalefazioa hori da, te jodes. Baina hori da zure lo egiteko tokia, gaurkoa. Ez, badaude top bost. Top bost, dale, Top pues. bost, imar dugu top bost. Programa osua. Programa osoa. Orduan, bestea da Jules Underwater Lodge, da urazpiko hotel bat. Ez dakit, bueno, inglesez badakiz, Oso ongi zazu. Oso ongi izan dut, ja, eske, I have improved my English skills lately, yeah. Bai. Oso so. So, ya bilingüe de nacimiento. Ya sin zara galduko. Orduan, dago urazpian, bale? Jendeak lo egiteko hemen, egin bar du, buzeatu 6 metro eta piko beruntz. Sei. Jo, niretzat da pasada bat, ja me da mal rollo. Bueno, 6 metro. Bai. Lo egiteko. A ver, a mí me da un ez poquito dago de agobio. asesoreren bat edo... Ascensor? O asesore bat? Ez dago asesoria bat, ez dago igo gailu bat. Ez. Osa, joan barza zu, zure buzuarekin beruntz. Orduan heltzen zare bustita. Bueno, a ver, pues hartuko zara kapsulan... Momentu oro, ez? Ez. No, hombre, hotel barruan ez da guri. Ah, ni nengoen Nola flipatzen! egin behar dezula bestela. Hombre! Da burbuja bat. Da burbuja da submarinotxo bat bezala. Orduan, nik esatu du, joe, que mal rollo. Horitzen zarete... Lotan como... Hori pentsatzen nuen? Perfecto. Da, esperientzia inmersiva de delfín. Egiten duzu horrela, begi bat irekia. Experiencia submersiva. Bueno, maten diala mal rollo, zen niri itxasoak eta holako, oza, urpean egotea eta hala, maten mal rollo. Niri mortu bat. Bai, eta gainera, egon zen implosioa boroitzen zarete, joe, bazirela beratx batzuk bere submarinoan. Bai, baina 6 metro die, mariko. Ja, baina, berdin zait, mal rollo. Uste nagoen esan bizinula, hemen egon dela implosioa. No, baina, eta, baldima, jo que se. Claro. Baina horiek zeuden super sakon, 6 metro, 7 metro. Ez. Asko, irure. Asko, badakit, bueno, baina, zima, nirik eskatzen da horre. Osa, hemen ez nuke lorik egingo. Ni ez da batean, ez da bestean. Vale, pues jarraitzen dugu. Vale, urrengoa da, Sandcastle Hotel. Bueno. UK, supercutres. Beti dien material arrarozko. No, supercutre arezko, hotela, baina supercutre, tipo ez da, osea, enik ikusitut Benidormen gaztelu politagoak. Osea, gaztelu politagoak ikusitut Benidorm eta Salou. Bai. Vale? Esposizioak egiten dituzten. Claro. Arean. Arean, eta zu pentsa, ordaintzen, kobratzen dute 15 libra lo egiteko arezko, oe, kutre... Bueno, 15 libra, 25 euro bezala dira. Kaino, baina horretarako jartu zuzure, osea, oea da arezkoa. Osea, horretarako egiten duen zuloa tripa sartzeko eta titiak sartzeko arean, eta ja, badaukat hotela. Ja, baina hau, Sibas, hau ongi, porque gainera... En serio? A ver, ongi ez. Osea, baina, por lo menos, merkia da. gainontzekoekin konparatuta...
Jode merkia, pero egiten Nire dut... gogokoena oingoz da Izotzezkoa. urpekoa. Urpekoa. Eta urpekoan Ah, pues jakin mira, behar dut eta- nola sartu nire ekipaia. Ez Ja. dakit nola. Ez, utzi beharko duzu goian, eta ja, lo egin behan, eta gero igo suposatzen dut. Egongo da una base... Eta aldatzeko, biluzik. Ez, hombre, igual badago base bat, ez dakit. Osa, igo gailua dago... Ah, bueno, egongo di... A ver, Baina nire ez, zatez. escucha. Vale. Egongo dira, poltsa hauek direla estankak. Ah, bai. 6 metro jaisten alduzu horra ropan. Bai. Zenbat lan sartzeko. Ja, Ez, bai. lan gehiagi. Arearen ez zait importatzen, nire, osea, kroketa eta egiten duena hor... Jode, bezke ordaindu. Ez nagoen pentsatu. Ordaindu arearekin. Area oean. Are- Area Ez zait oean. importa. Horrible. Nire bai. Osea, ematen nire da kutre eta timo bat. Osea, Bai. kobratzen zaituz, osea, eske, begira ze hotela, eske, super, eske ez da... Gero jarriko dugu ara. Osea, Salouen benetan badaude gaztelu politagoak. Ja, baina UKen non, porque bestela gotza pasatuko. Weymouth. Begira. Bueno, hori dago hegoaldean, baina, hostias, hotza pasatuko duzu gauean. Ez dago... Hombre, jartzen zuen, 15 libregatik jartzen zute dredon gutxienez. Ja, baina estalita ez dago, edo izarrak ikusten dituzu. Bueno, hori da Claro, romantiko. claro, eske ez dauka, osea, Zer ikusten, hau da el bombo irekia? de la... Sabairik, ez du sabairik. Sabairik ez dauka. Hau da nire arazua con el mundo experiencia. Dela en plan, sartu hemen, naturarekin kontaktuan, ikusi izarrak, sentitu areia, sentitu tal, noia ni bakarrik ondartzara! Hoize zara Hori edo, da, osea, bai, hori bai, hori osea, horretu zu, joateko, eske, ni joan naiteke nire kabuz, eta jarri nire toallan, eta gauean egon horrela. Horrela. Eta nire garagardoekin, seguro ez dituztela... Esaten, nola da, aurreztu ditut 15 libra. Eta baina ez dingo dituzu sartu hotelan zure garagardoak, eta kanpoan zure garagardoekin. Bueno, baina lagun batek baia gainetik botatzen dizkizu. Izan daiteke. Bueno, apurtzen du, total da, arezkoa. En plan, ui, sartu naiteke gelara. Ai, que kutu. Claro, eta ondoko logelan, osea, eske saltu ez zure logelan. Bai, Ezin hori duzu da. ezer utzi logelan. Hori egia da. Eta txixaiteka. Ja, eske hori Arean. Bai, jartzen du, Aspaldi. Ni egon nintzen hotel baten txixaitez. Horrible. Ah, bai. horrible. Baino seko. Ai, ba. Baino seko. Zen txabola arbolean. Ah, vale. Arboleko txabolan. Eta esan ziguten gauza bat, sartu zidana como eskalofrio bat barrutik zela. Orain jarri dugu entxufe bat. Eta ni, eman, eldu berri hotelera, eta ni hoteleko gelarik garestian hartu ginoen. Hoteleko, hau, kontau dut seguramente programa Nor honetan, pagatu hiru du? aldiz. Nita nire bikotekin Bai. maiteak, erdi bana ordaindu genuen. Eta ban ginen, gelarik garestienera oso eroso eta oso gustora egon ginen, oin bai. Orain jarri dugu entxufe bat, eta entxufia jarri dugu komunean, hasik ezin dozu euki gelan ezer. Eta zen... Eskara, deskonexia egiteko, Baina- esperientzia inmersiboa. Ez dut nahi. Eta kaka ere arean? Ez genuen egin, baina... Egoago nintzateke mendira, No. arbol tartean. Ezin dozu. Ezin dozu. Vamos, ya. Hori izan zen beste puntu bat, ze, claro, Sí, hombre. dauko como terreno bat, eta terrenoan daude hainbat txabolak, eta txabolen artean como egurrezko bidetxo batzuk lurraren gain, osea lurra hemen badau, bidetxoa hemendik dau. Ah, wow. Eta lurra ez dau garbituta, ez ez suelo de monte. Ah, eta ezin dut Jodiru. kaka egin. Eta bidetxotik fantzeike, eta bidetxotik ateratzen basara oso metro gutxira dau baila bat. Orduan, inmersibo, por aquí, ez da oso inmersiboa egia esan. Baina, bueno, nik ez dut enpresa partikularrik gutxietxi nahi Aha. telesaio honetan, así que urre. Jarri- Bueno, Vale. jarraitu bai ze berri asko ditugu eta denbora Bai, gutxi. vale, urrengoa, Uste dut mordo bat sekzinio hau, programa osua, berdin? ez, jo que sé, bueno, urrengoa da top B, vale, eta hau da, esperientzia inmersiboa esan duzula, da Karostas Zietmus, dagola Liepaja, Letonian, Letonian, kartzelan lo egitea da antimilitarre kartzela bat itxikiaz dagoela funtzionamenduan, eta ordaintzen duzu, egiteko lo, Preso baten moduan. preso baten moduan, en un colchoi katre, bai, da katre bat, con una manta, daukala pinta bat de picar, que flipas. Garrapatas beterik. Bai, seguro, experiencia inmersiva, jarri dituzte garrapatak, hori, izateko experiencia inmersiva. Pertsonala, goza ditxu garrapatak. Bai. Garrapata honenak aukeratu dituzte, eta hori, jarri du, esperientzia dela bizitzea, izango litzateke bezala, prisioneros en una noche lúgubre. Ba, Lubre. Lúgubre. berriz ere,
nahi badezu esperientzia ulortu, fan Letoniara, egin krimena eta itxara. Claro, baina, horria ez da esperientzia motza, ez? Baina, badaz krimen batzuk diela kalabozuan gaur. Claro, eske hori izan barrun egiten duzu, krimen txiki, jo que se. Piztiaren bat, porru bat erreko plazan. Ez, hori ez, baina igual, insultau polizia bat. Gaua kalabozan, jazta? Bakarrik? Doainik. Duzu, eruen kalabozora, eruen... Tajuna osazu. Taten zare como pellizketan, hasta que le moleste. Txara dut, ordaindu ontarako, doainik joaten doainik joan zaitezke. Eta top batean, bueno, ez dakit den top bata zuentzatez, nire grazia egin dit delako izenagatik sin mas egin dit grazia. Deitzen dela, Ikea Sobotel. Sobotel, porque da sobatzeko. Eta da, sobar, lo egiteko. Bale, uste hemen elkar sobatzeko. No, nahi baduzu baita ere, baina da pasobar, bale? Eta da, hotel, bueno, da, gela tipo bat jarri dutela erosketa zentru baten erdian, eta erosketa egun gogor baten ostean, joan zaitezke hor, siestatxoa egitera, edo... Ni ez zingo nuke segurazki, Edo sobatzeko de... Hau da, erropa dendetan dauenean, sobre todo probadorien onduan, como sofatxo batzuk para los maridos. Ez, baina a lo grande, baina enpean gelatxo... Da pixka bat genero esenzialista, baina beti da berdina. Beti da, zara baten probadore bat, eta sofa bat, eta da lau gizonez dabiela elkar esango zen hola. Eta futbola telebistan, ez? Hori falta jaki, Eta zergatik joaten dira? Pues ordaintzen dutelako. Patriarkado, ikusten. Patriarkado. El que tengo ahí colgado. Bueno. Hau, txiste okurrente honen ostean, mila esker zaizkiti guztu jat mordo bat. Ostras! Eta, etxo, falta zaizkit bi toki, ez ditxusunak aipatu, baina ez dauko denbora. Ja, eske, egin barruen top bost, baina, bueno, ez du esan. No, porque ez dauko denbora, baina hotelen inguruan hitz egin neike, vamos... Baina, pues, urrengo sekzioaren ginezakeko hotelei buruz. Nik bi ditxut, baina gehituko dut ez galdu, xadoa telebizta. Ez, urrengo berria da nahiko interesgarria, zera baita ere, bueno, ikusiko dugu irudia, eta irudiak ikusten ditugun bitartean, hitz egingo dugu, ze ikusten dituzu hor, emakume bat, gizon bat, horrak zirenean, gero helduagoak. Eta, bueno, dirudi zer direla, ezagutzen direla, ez? Behintzat izan direla bizitzaren parte. Bueno, pues, movida da, direla seme eta ama biologikoak. Baina, gero, adopzioan eman zuten, semea eman zuen emakume honek, eta 20 urte pasa ostean, elkartzen dira lanean, eta lankideak dira. Ez dakite. Hau da... Lanean daude, lankideak dira, eta baten konturatzen dira, en plan, ostia, nire ama biologikoa zara. Ke fuerte. Hau da, etorkizunerantz itzulera pelikulako argumentua. Bai. Ez da gertatzen baino bada, en plan, tipuak aurkitzen dauela bere ama, eta nik naukon galdera, da zure berdina. Txortan egin dute? Ez, edo, bata bestearekin egiteko intentzioa zeukaten, porque lankidetza da heldu askoren, pertsona heldu askoren bizitza sozial bakarra. Eta jende asko kalterratzen da. Eta enpresa, badakigu guztiok enpresa bazkaria, horre goten direla gonalioak. Eta pertsona batekin somatzen bozu daukotzula afinidade natural bat. Igual ez dut zu, aiken ma. Igual da nire ama biologikoa. MILF. Ja, MILF, claro, es que... Baina ez duzu zure milfa. Nire kezka... No, ez gaude intxestuaren alde, xaloa eta ez da hori. Baina horrelako gauza bitxiak gertatzen direnean, pertsona ipagarria da. Ez da bitxi, gauza da oso normala dela lan arloan jendea bere artean liatzea eta hola, orduan da, lehenengo binduan galdera izan da hori, en plan de, liatu egin dira, eta bapatean konturatu dira izketan hasi direnean, zen eri gertatu izan zait, ezagutu nuela mutiko bat. Eta gero zan zure aita. Nire aita biologikoa. Ez, eta seginen hitz egin, liatu ginen, papapipopo, eta seginen izketan papapi, eta totaltzela lehengusu bigarrena. Baina horrez dau krimenik. Ja, ez. Horrez dau krimenik. Ez, baina da pixkata raro. Baina da, como batean. Ni pentsatu dut, hau ebi, asizirela igual hitz egiten, patatin pototo, afarian, presa afarian, bi musu, tiki, eta horrengo gunean izketan, eta jode, nire ama biologikoa ez dara. Zena nahi dut, gertatu daiteke. Gertatu daiteke, bai. Ez,
dut intxestuaren aldeko diskursorik sustatuko telebista publikoan, baina... Baina, ui! Egon izan da, eta klaro, zu pentsatzen bozu pixka bat, intxestuaren aurkako bi punto daude. Bat, biologikoa eta bestia soziala. Ez dira, genetikoki, oinordekotza izatea, ez da bat ere gomendagarria. Eta sozialki, dinamikak oso arraroak dira, zeren eta adibidez, esan daigun, zure guraso batekin amodiotzko erlazio bat egon daiteke oso prekondizionauta zuen konportamentuagatik, pertsona horrek ez zaitu, pertsona horrek boterotalak, bai, baina eski hau guztiak kentzen baduzu erditik... Ez que esan edut, ez daukate sozialki gauza, oza, zu pentsa bidez ezagun direla. Zu pentsa azten zarela historia bat pertsona honekin, eta bi aste beranduago, ja, zaudela ilusionauta, jo que sé. Oinordekotza... Pentsa, bueno, niretzat bi ordu beranduago. Bai, oinordekotza ez izan da, interesgarria. A ber, egia da, batzutan daukazula, igual, erlazio estuago bat lagun batekin, zure kuenkako lengusuarekin baino, ez? Nintzen lengusu, nik uste dut lengusuekin inkluso, eta hau da oso problematikoa, baina uste dut lengusu batekin ez badaukatzu, daude nire lengusuak ez ditxudan ikusi, vamos duela. Ja, horregatik. Orduan hija, berdin. Ja. Baina eske lengusu bat desberdina, ez dago hor, ez da... Depende zen lengusu, depende zen bat konpartitu zuen, ez que asuntoa da hori. Pero es que nik ez dut ezagutzen, hori azteko, logikamente. Baina nire hitz egitut, kasu honen konkretuki, badakit, ez direla liatu, hemen historia da, que guai, elkartu gara, nera biologikoa. Baina gufan gara directo, en plan... Nun dago! Nun dago infestua! Claro, baina eske ez duk ikusten duzunean, pelikula zein esan duzu, ez dela ateratzen izena. Etorkizunera itzulei. Ikusi dugun, pelikula hori ikusi dugunean, guztiok gure buruari galdetu dugu, baina liatu egin dira edo ez? Edo, hau, pelikula honek planteatzen duen asuntua, ongi edo gaizki dago, eta zergatik, erantzuna generalian da gaizki. Ez dago gaizki, pero ez dakielako. Berak emakumeak ez daki, semeak bai. No, emakumearen pultsioa ez dago gaizki, baina hori aurrera ematea izango zen pixka. Ja, baina berak ez daki. Momentuan, esan dut, eta kasu honetan ez dakite, ez du pentsa, ez jakintasunetik. Baina ez da gertatu. Bueno, baina zu pentsa ez jakintasunetik, liatzen zarela eta bi hilabete ondo geroago, ja daude amodiotan eta enamoratuak eta dena, ni bi ordu beranduago, baina en una situación normal izango diziren bi hilabete, o lo que sea, eta bapatean, azten dira relazio bat. Eta badaude super maiteminduak eta super zoriontsuak eta 6 hilabete geroago... Kristoneko zan bombazo bat izango zen. Pentsa. Zer nahi dut? Eta gaizki dago? Bueno. Claro. Bai, genetikoki, bai. Hori, oinordeko baina hori sozialki, eta hau aplikatu leike zure haurtzaroko lagun min batekin, sozialki badaukotzu intimidade oso gertuko bat. Orduan, hemen bai turbiada batzuk daude. Hain bai, ez dagoenez como parentesko sangine horik, beste asunto bat da. Baina esan dut, daude bi asunto, bat biologiko sangineo kromosomatikoa, eta bestia como soziala. Orduan, cada cual en su casa. Bueno, pues un plazaratu inventatu dugu berria. Bai, berri da. Baina bezalako hori da... Bakoitzak bere txian, pentsa da. Claro, baina niretzat zen berrike honen interesgarriena zen gertatu ez dena. Horixe. Bueno, eta lanari buruz hitz egiten, Daniel. Lana? Zuk bai. Nire tema igokoena. Banoa. Ez haitxugu bihar. Nahi dut sartu ja kuña txiki bat programaren amaieran, daukot nire denboraldi honetan, zeia daramat estudio honetan sartuta, como 6 urte jarraian, da joan gelditzen ideiarik gabe, sekzioetako baina nahi dut hitz egin, hainbat gautzen inguruan, non oso normala den kexatzea. Nola esera kexatu behar? Behin ikusten dozunean, hau gaizki dagoela, ezin diozu ikusteari utzi. Eta nire lehenengo asuntua da, lanera bidean eta laneratik bueltan, lanetik bueltan, pasatzen dugun denbora, nola da posible ez hartzea kontuan jornada laboralaren parte bezala? Ja. Ni bestela ez noia. Ni ordu bat tardatzen badot faten eta itzultzen nire lanetik, ordu hori bakarrik erabiltzen dut lana dudalako. En plan, lanarentzat erabiltzen dut ordu hori. Bakizu zer egin behar duzun? Zer da? Etxea hartu lantokiaren ondoan. Bai, baina orduan, bueno,
Edo, no, eske gero jendeak ez dau nahi lana egin etxetik. Osa, ez dau nahi bere langileek lan egitea etxetik. Ematen duzu... Ni enpresari bezala, esango dizut, produktibitatea, izanz. Eske hori da. Ordu bat joan eta ordu bat etorri hori 2 ordu dira. Zure jornada pasau da 8:00tik 10:00era. Ja, baina badakizu zer? Ni bar dute deabruaren abokatu... Aboga, bai. Bale? Zuk entrevista egin zenunean bazenekien non dagoen lantokia, ez? Bai, eta bainekien dirua behar dudala. Bale, oso ongi. Orduan, gabitz behar horren inguruan aprobetsatzen. Ez da bongi. Esaten dut bakarrik, ez dut konpondu behar. Ez. Simplemente dagozat gaizki dagoela, eta ikusten duzunean, esaten duzu. Ezkenik debate hau izan dute, eta negon... Eta gero jendeak esaten dau, orduan, hartzen dut lan bat, ni etxetik 3 ordutara, eta kobratzen ditut 6 ordu gehiago. Oso ondo pasa bidaian. Claro, baina jendeak ez du hori nahi. Ez que ez dau inork hori nahi. Eitia, 8:06 ordu, eta zuko oso, pues me lo cobro, joa, oso ondo pasatu. Ez. Ez dut esaten sikiera kobratzea. Gutxienez, dirua ez galtzea. Porque gasolinarekin eta jendia azteko dirua galdu egiten dau, ez bakarrik ez kobrau. Hori bai, baina azkenean esan nahi dut, azkenik izan dut debate hau, eta egon ez toki horretan, gaur tokatzen zaite hemen, enpresari bezala. Nire dago hemen... Zure papelako zondo gelditzen dira. Baietz, naiz da CEO de Empresarias por el Mundo. Empresarias sin fronteras. Eta hau ez da ONG bat, Así que, erosi etxea zure nantokiaren ondo. Edo, utzi lan egiten etxean, orain txutzera izutzen. Edo egia da, nik noizbait negoziatu egin dudala hori aurretik. Osea, lana hartzerakoan negoziatu egin dut, baina ni ez egin non bizi naiz. Baina zen negoziazio gertatzen da. Plus bat kobratu kanpoan bizi naizelako. Ez que importantea. Eta jendea, igual esaten dizu, edo nagusiak esan aldu, en plan, ez neska, edo bai. Ez que ez zuen aukera hori izan beharko. Ja, ja, baina azkenean esango du, bueno, pues orduan, zu non bizizera, bale, pues no, ez dut baloratuko. Hori da emakumea zarrenean eta orduan geratu nahi duzuan bezala. Hoxe bera, die desberdintasun arbitrarioak egon beharko liratekenak zure kontratabilitatearetik at. Teorian. Bai, teorian bai. Eta teorian, monjek jendea lagundu nahi dute, haien praktikekin. Eta behin, hasiera nahi itzulita, hau izan da nire sekzioa. Bai. Kexatu zegoen etxietan. Bueno, pues ya está. Ezin gaitxuste denok bota. Badakizuen noiz kisatzen garen asko? Noiz. Separatzen, dibortzaten edo hausten dugunean harreman bat. Depende norzaren. Ja. Baina normalen kesaten zara nahiko txo, ez? Zeren inguruan. Momentu bat, transizio momentu bat, eske hau eta izan gitez, transizionatzeko. Ez aizu inoiz gertatu, norbaitek nik esatu. Eta esan, bai, eske hau egiten zuen gaizki, eta hau, edo konbentzitzeko zure burua, edo bestela, pues, kexat daudelako, porque ya zaude potroetaraino edo aluraino. Bai, ni daukot beste modu superhandi bat dela... Ez que ni ez nomar ez da Ez que zuetan ni pixka bat antzerako bakara daukala, gure metodo bat dela absolutamente dena barkatu, eta dena onartu, eta dena hartu, eta dena aguanta guadak izatela pegatzen, baina bai da en plan, bueno, bale, horrengoan ingoz, horrengoan, Eta gero, bukatzen dienean kartutxo guztiak, jasaz, hain kokoteraino pertsonetara dela, ite blokeo! Eta ez zaitxut ikusi nahi! Eta nahitu da, orduan ez da inbeste kexa, sino que desahogamiento. Ja. Baina nik uste, egiten baldin magozu hori ez, porque benetan importatzen zaitzu, ez? Orduan esatea en plan de... Bai. Baina zure barruan, eta bapatean, buah! Ez da egiten duzu, ez? Eta adibidez, bikote hau berri honen protagonistan direla bikote bat, egin dute hori, Ama eta semea? Ez, bi mutiko blokeatu ziren, bat blokeatu zuen bestea moztu zutenean, ikusten aritu irudia, Izan zen. eta bapatean zer gertatu zen? Pues tipok esan zuen, jo que se, pasatu da denbora asko. Pasatu du Grindr en todo hori da. El juego, pasatu el jokua. Eta desblokeatuko dut total, desblokeatzen du eta eskontzen dira. Sí, hombre. Así, o sea, automático. Desbloqueatuta, nirekin ezkondu. Bai, emoji eraztuna. Igual da hori, tipoak utzi zuen azkenengo mesua, eta blokeatu zuen ez zuen ikusi, eta orduan desblokeatzerakoan ikusi zuen mesua, en plan de, nirekin ezkontzea. Hor dau, komedia romantiko oso txar baterako ideia bat, No, txarra ez, oso ona. Bridget Jones.
Bai. Bridget Jones, hori egiten du Eta Bridget Hugh Jones. Grant. Ez, baino, Hugh pegatan Grant joko. eta Hori da. Bridget Jones. Hugh Grant eta Bridget Jones gure udako pelikula berrian, Casados tras el bloqueo. Ah, que Antena guapo. 3-en, bai. Ematen jat, esan biot gauza oso kurdel bat, baina ez dozu egin tontak erixau institutuan de Bai. lagun bati esan, 40 urtekin bixok soltero bagaz eskondu iten gare, bale? Bai. Ez da gertatu? Nik egin dut bakizu ze, Nire lagun batekin. nire daukat pakto hori, baina, oza, ez hori, nire paktoa da lagun batekin, eski bera flipar. Zein diren gure prioritateak. Balin bago de bizirik, 80 urtekin, frogatuko dugu. Heroina. Entonces dut hau suficiente dela Eta orduan momentu horretan hilko zarete. Bai, baina, bueno, 80 urtekin. Laro, 80 urtekin txute horrelako Zuk txute uste zu, 80 urtekin esan bizala, nila, Berdin jat. Jode, jo que sé. Nahi duz kontu zure lagunarekin 40 urtekin? Gauza bat, no, nik ez, hau nire lagun batekin, Ah, beste bueno. lagun batekin zaukan pakto bat da, ni ez nagoen desesperauta. Baina, super fuera de lugar. Beste egunean nire bizitzen entzun duen gauzaik graziosoenetariko bat, zela amona zahar bat, tipa batekin hitz egiten, eta kaixo nola ditzen zara basole da tal, urte askotako, eta amonak esan, bueno, ja... Ja, urte askotako. De hecho, ez que igual da berdina. Ez egola ospatzen bere urte betetzen ditula dakit 100 piko urte. Eta zorion, azu, eta bueno, urte askotarako, eta etzaten du emakumeak. Espero dut azkenekoa izatea. Benetan. Bere familiarekin, osea, en plan, nola esaten da? Birbilobekin, eta, bueno, umeak, Bueno, eske semea, badago, alaba osea. guztiak, eta emakume horrela, eta denak, zoriona, zurita, emakume horrela, urte askotarako da, espero dut azkena izatea. Obiena. Rollo, gaurrotu zaituztet guztiek, Ja. dejarme en paz. Jaten da igandera omezara hola. Ja. Ez que hori da Nun da nire txanda! asuntoa da hori. Bai, Badagoela, osea, egon da generazio bat, azkenean, suizidioaren kontua ez duela egin, ze katolikoki eta, religiosoki debekatuta dago. Gaur Nafarroako bufoiaketan, apologia del incesto y el suicidio. Ez, baina nik ezagutu izan dut. Osea, bizitza honetan ez nahi zuen egon pertsona bat, baina bere ideologia katolikoagatik, apostoliko romanoa, ez dena suizidatu. Eta Jende asko dago, jende asko dago. Claro, joaten da nizara horrela, en plan, Diosito, zein da nigarik izuna? Ondo portatzen ari naz? Claro. Hemen neure partia, babeirako. Bai, izan daiteke. Babeira, tipo nahi oso bizitza oparoa opa diet. Bai, Oso ongi bikote pasatzea. honei, Bai. bai, zoriontsu izan daitezela. Eskondu dien Oso. por el rito katoliko. Espero dut. Ez dut uste, etxean ziruditen, ez? Ez que bestela... Con el rito katoliko. Bai, eta gero imarute konsumarre matrimonio. Homosexuala izan da, ez dakita alduzun. Eskontzen da, jende eskondu behar da seme alabak izateko. Bestela... Ba, espero dut asko saiatzea, nako izan. Bai. Ez dakiz lortuko duten. Bueno, zientzak Hombre, asko biologikoki igual ez, baina... Norraki. Bai. Bueno, equipazo! Gertara izana. Uste eta jarrain beste programa hau. Ale, pues, urrengo arte ikusle gona. Listo. Azkeneko espero dut izatea. Agur. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.